Gaurkoan Oiaso museora etorri gara, gaurkotasun handiko gai baten inguruan hitz egitera, hain zuzen ere pandemiak eta COVID-19 famatua, gaur egungo kontua dela dirudien arren, aspalditik datorkigu eta datozen minutuetan entzungo dugun bezala, Erroman ere lehenengo aztarnak topatu zituzten. Horretarako erakusketa berri baten inguruan hitz egingo dugu datozen minutuetan, eta gurekin Juanjo Jimenez museoko zuzendaria dugu gurekin. Kaixo, Juanjo. Kaixo, gainera. Konta iguzu, zer ikusiko dugu erakusketa honetan? Oiaso museoan prestatu dugu erakusketa txiki bat, panel batzuk adierazten, nola erromatar zibilizazioak jasan zituen hainbat izurrite, hainbat pandemia, eta kontrolatu behar gara gaur egun daukagun egoera, orain dela 2000 urte ere jasan egiten zutela holako izurritak eta pandemiak. Erakusketa banatuta dago atal desberdinetan, testu inguruak azaltzen ditugu lehendabizi, gero jatorria, tratamenduak, sintomak, ondorioak, eta bukatzeko Euskal Herrian edo Baskonian nola jasan egin zen ere holako izurriteak eta pandemiak. Imaginatzen dut, hori COVID-19 iritsi zaigunetik, planteamendua, museoaren planteamendua aldatu eta erakusketa hau txertatzeko aukera topatuko zenutela edo urte hasieratik planteatuta zegoen zerbait zen? Ez, noski, egoera honek guztiz aldatu egin ditu gure planak, jarduera batzuk mantendu egin ditugu eta beste batzuk aldatu. Azkenean, pandemiak, COVID-19ak bakoitzarek galdetu egiten digu, edo reflexionatu egin behar dugu horri buruz, eta historiara jotzen badugu, zoritxarrez bakarrik aintzinaroan, erdi aroan eta orain dela mende bat, gripe espainolarekin ikusten badugu, izurriteak, pandemiak oso ohikoa edo behintzat arrunta esango dugu izan dela historian zehar eta erromatar kulturak ere ematen digu horien adibide. Eta baita ere, konparaketa egiten badugu ikusiko dugu nola biztanleriaren erantzuna eta politikarien erantzuna ere orain dela 2000 urte ere ez zela hain desberdina, zoritxarrez. Hori galdetu behar nizun, ez dakit azkenean hainbeste alde egongo ote den gaur egun bizitzen ari garen pandemia hau, aintzinako pandemiekin alderatuta gauzak asko aldatu dira? Noski, gaur egun zorionez badugu zientziaren abantaila, ez da, garai altan erromatar garaian ez zuen nolako aurrerapenik, ez da. Baina hala eta guztiz ere, ikusi dezakegu nola Roma garaian ere zenbait momentutan eskatzen zela hirietatik aldentzea, ze bazekiten jende asko bat zegoen toki batean, horrek laguntzen zuela gaixotasuna zabaltzeari, eskatzen zuten ere zenbait tokietan ere oso ondo garbituta egotea, baina noskitzeko aten gure aurrerapenak. Ze ikusi dezakegu ere erromatar garaian, nola gizarteak ere bere agintariei eskatzen zieten nolabait babestea, eta ikusten zutenean izurritea, gosetea, gerra, errua botatzen ziren politikariei, eta eskatzen zuten politikaren kontra ere aritzea, ez bazuten hiria edo herria ondo babesten eta zaintzen. Beraz, zenbat momentutan ere ikusi dezakegu, bizia era askotako momentuak dituela, eta askotan mosaikoen bitartez edo erromatar garaian erakusten zen bai behartsuak eta dirudenak azkenean bai gerratearen bitartez edo zurruten bitartez azkenen ere heriotza hartzen zutela. Eta horrek mezu bat ere zabaltzen zuen erromatar garaian, ekarpen moduko bat, aprobetxatu dezagun momentua, batez ere, familia beratxek zabaltzen zuten pentsamendu hori, ikusten zutelako heriotza erabatean bestean heltzen zela. Claro, azken finean, hori erakusketan ikusiko ditugu bai sintomak, bai neurriak ez, baina hortaz gain, gaixotasun hauen inguruan sortzen zen diskurtso sozial eta politikoa, ez? Azken finean gaur egun gertatzen den gauza bera, ez? Bai,
pandemiak soltatzen zuen krisialde sakon bat, beti zegoen lotuta bai gosetei, gerrei, armadak askotan zabaltzen zuen ere gaixotasuna. Eta, biztanleria hausnarketa hori egitera behartuta dago, eta oraindik guk ere behartuta dago, ikusten dugu nola bagian lehenago martxan zeuden zenbait aldaketa, era askotakoak, orain aurreratu egin dira, azeleratu egin dira, eta zuri aski horrengo urteetan ikusiko dugu zenbat aldatu diren gauzak, bai izugarria dela eta edo bestela lehenago hasita zeuden momentuak edo prozedurak aurreratu egin direla. Erakusketa da martxan duzu, ez dakit zein egun eta ze ordutegitan bisitatu ahalko duten interesatuek? Erakusketa hau doanekoa da eta ikusi dezakete museoaren bere ordutegin normalean. Momentu honetan neguko ordutegia, goizeko 10:00-tik ordu bietara, asteartetik igandera, eta ostiral eta larunbatetan ere arratsaldean 4:00-tik 7:00-etara. Komentatu dugunez, hori gaurkotasunezko gaia da, ez dakit jendea interesa erakusten ari den, jende asko hurbiltzen ari den? Baita ere zenbait ikastetxek ere galdera egin dute, nola egin dezaketen bisita, noski, kontuan edukita taldeak direla eta segurtasun neurriak mantendu behar ditugula, baina, gaur egungo gaia da, egunero ditugu berriak horri buruz eta interesa sortu egin da erakusketan, eta azkenean da ikustea zoritxarrez daukagun egoera hau ez dela berria eta beste izalte batzuk aurrera atera zirela eta noski guk ere aurrera aterako garela. Izurriten inguruko erakusketa eta gainera momentuko egoera ikusita, imaginatzen dut hori neurri bereziak hartuko dituzuela, ez da? Oiartzun museoa leku seguru bat da, aforoak murriztuta ditugu, noski, eta gero saltzerakoan eskuak garbitu egin behar dira, eta maskara derrigorrezkoa da erabiltzea museoaren barruan, eta iruditzen zaigu egoera aproposa dela eta momentu aproposa ere, kultura ere berreskuratzeko eta egokituta lehen genituen ohiturak eta familian ateratzea, asteburuetan edo museotara ere bilduko zaitezkete eta interesgarria ere horako erakusketa bat ikustea. Normaltasun berri honen barnean imaginatzen dut Oiartzun museoan ere errealitate berrira egokitu eta moldatu egin behar izan zaretela, ez da? Egoera guztiz desberdina da, ikastetxeen bizitak ere egokitu egin dira, gutxiago ditugu noski, ez da erraza momentu honetako museoak daukan egoera hau, baina beste sektore batzu bezala hilabete hauek egokitu egin beharko gara eta bizkanaka egoera honetatik atera. Guk gure eskaintza kulturala, erakusketak, fikap zinemaldia guk aurrera eskainiko ditugu, aurrera eramango ditugu alden neurrian eta beti egokituta momentuan dauden neurrietara. Primeran, Juanjo, mila esker gurera gai interesgarria hurbildu izanagatik. Eskerrik asko zuei.